Arrastion eta ongi etorri 2019 eta 2020ko Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona sari banaketara etorri zareten guztioi. Dagoeneko, ez da inorentzat sorpresa nortzu diren sarituak 2019an Xabera Muriza eta 2020an Jose Ramon Etxebarria. Aurreko urtean, ezen posible izan sari emate ekitaldia burutzea, arrazoiak denok ezagutzen ditugu. Eta aurten, modu bitxian bada ere, Eusko Ikaskuntzak ekitaldia antolatu du, eta bi saridun handi ditugu gure artean. Luzapenetan ibili barik eta ekitaldiari hasiera emateko, 2019 eta 2020an Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona sariaren epaimahaikidea den Nieves Fernandezi emango diot hitza. Nieves, nahi duzunean, igo zaitez oholtzara eta zergatiak ezagutuko ditugu. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria 1983an sortu zuen Euskal Komunitate Globalarentzat. Ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Sariak euskal kulturarekiko ekarpena eta konpromiso adierazgarria baita balore unibertsala ere eta bere lanaren divulgazio kontuan eukitzen du. Eta UNESCO etxetik zoriondu eta eskertu nahi dugu Eusko Ikaskuntzak gure herriaren alde, hezkuntzan, kulturan, zientzian eta komunikazioan egiten dutenagatik. Azken bi urteetako pandemia egoeraren ondorioz, Manuel Lekuona sariak emateko ekitaldirik ez dugu izan. 2019 eta 2020koak hain zuzen. Orain berriz, unea heldu da, eta saridunak biak bizkaitar izanik Bilboko gure kafean txokian bildu gara ekitaldiari ekiteko. Bi edizioetako epaimahaikide bat izateko orea izan dut, UNESCO etxeko lehendakari gisa, eta Eusko Ikaskuntza Erakundeak sariak emateko epaimahaiaren arrazoiak esateko eskatuta, hala egingo dut. Xabera Muriza, Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona sariduna. Bizkaitarrak bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan du. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Bertsolaritza modernoaren erreferente argia da. Berritu eta alor askotan aurrendaria izan da lana nabarmendu genuen epaimahaikideok. Manuel Lekuona sariaren irabazlearen hautaketan herritarrek eta epaimahai instituzionalak parte hartzen dugu. 2019an epaimahai instituzionalean egon ginenok hauek izan ginen. Arantzadi Zientzia Elkartea, Euskal Kultur Erakundea, Jose Miguel Barandiaran Fundazioa, Euskara Bidea, Euskal Herriko Adiskideen Elkartea, UNESCO etxea eta Etxepare Euskal Institutua epaimahaikide izan ginen, Eusko Ikaskuntzarekin batera. Bertsolaritzan azken urteotan izan duen loraldiaren protagonista izan da, tradiziotik modernitatera jausia emanez. Bertsolaritza izanik euskara eta euskal kulturaren identitatearen erakusle garrantzitsua. Amurizak ahozkotasunean egindako ekarpenak hizkuntza bizi berritzen laguntzea ezezik zabalkundearen ere nabari eragin du. Haren lana Euskal Herri osoan zeharredatu du ahozko kulturaren aberastasuna bultzatuz. Gainera hasieratik euskal kulturarekiko konpromisua sendoa azaldu du. Beste aldetik, bertsolaritzatik harago, lan ibilbidea emankorra izan du literatura eta musika alorretan.
ugariak izanik berak sinatutako elaberriak, azterlanak, diskak eta grabaketak. Amurizak, sariari izena ematen dion Manuel Lekuonarekin hainbat gauza ditu komun. Hoien artean, biak hizkuntzalaritzan eta olerkigintzan ibiliak direla. Zorionak, Xavier. José Ramón Etxebarria. 2020ko Manuel Lekuona sariduna. Manuel Lekuona sariaren 2020ko edizioan epaimahai instituzionala honako hauek osatu genuen. Euskal Kultura Erakundea, Jose Miguel Barandiaran Fundazioa, Euskera Bidea, Euskal Herriko Adiskideen Elkartea, Etxepare Euskal Institutua, Eresfil eta UNESCO Etxea. José Ramón Etxebarriari saria emateko arrazoiak ugari izan ziren. Ingeniaria, formakuntzaz, ekarpen nabarmena egin du euskararen normalizazioaren zientzietako goi mailako hezkuntzan. Euskara irakaskuntzan eta unibertsitateko ikerketa sartzea albeditu du eta euskal komunitate zientifikoaren erabilera komunerako terminologia ezartzen lagundu du. Sari honen bitartez aitortu egin nahi izan zaio, euskararen normalizazioan, zientzietako goi mailako hezkuntzan egindako ekarpen zabala eta euskal kulturarekiko duen konpromisua adierazgarria baita, bere obraren divulgazioa ere. 1948an Gernikan jaioa, José Ramón Etxebarriak induzio ingenieritza ikasi zuen, Bilboko Ingeniaritza Goi Eskolan eta Euskal Herriko Unibertsitatean doktoratu zan. Udako Euskal Unibertsitatearen sorkuntzan parte hartu zuen eta bertako irakaslea izan zan. Euskal Herriko Unibertsitateko Bilboko Unibertsitateko Zientzia Fakultatean eta Bilboko Ingeniaritza Goi Eskolan klaseak eman zituen 2018an erretiro hartu zuen arte. Zientzia eta teknologiarekin lotutako testuak euskeraz lantzen aritu da bere ibilbide osoan. Ildo horretan, Manuel Lekuona 2020 sariaren epaimahaiak José Ramón Etxebarriak unibertsitateko ikerketa eta irakaskuntzaren arloan euskeraren normalizazioari egindako ekarpen garrantzitsua baloratu zuen. Komunitate zientifikoarentzat leksikografia ezartzea ahalbidetu baitu komunikazio globalaren teknologia berrien laguntzaz. Idatzi ditu gutxienez 18 liburu eta 22 liburuen kapituluak. Halaber, zientzia eta kultura gaiei buruzko 100 artikulu sinatu ditu, batez ere Anaitasuna aldizkarian. Euskal komunitate zientifikoaren inguma datu baziak berak sorturiko 187 lan sarrera baino gehiago biltzen ditu. Itzulpen gintza eta hezkuntza eta divulgazio liburuen edizioa ere landu ditu. Erretiroa hartu zuenetik, wikilari gisa jardun da fizikarekin lotutako esparruan. Euskaltzain ugazlea urgazlia da 2006-tik eta 2011-an Feluiar sarietan merezimenduzko saria jaso zuen. Zientzia gizarteratzeko egindako lanagatik. Aurreko guztiak arrazoi, bere giza konpromisua eta alderdia anitzetik zabaldutako ekintza kulturalarekin batera, José Ramón Etxebarria ibilbide esangurutsu eta balio unibertsala duen pertsona zerrendara batzen da. Azpimarratzekoa da 2020ko edizioa parte hartze handienetakoa izan dala, eta 2014an Lekuona sariaren hautaketa hiritarren bozketara irekizenetik. Honekin batera zorionak, José Ramón, eta eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Nieves.
Eta orain, Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara, Kultura eta Kirol diputatu anderea hitzak entzungo ditugu. Oso ondo, Lorea, zurea da hitza eta mikrofona. Eskerrik asko, Mertxe. Arrastion dan hori eta ondo etorriak gaurko ekitaldi honetara, ondo etorriak Bizkaira kafe antzokira. Toki berezian gagoz, kafe antzokian, Bilboko kafe antzokian. Eta egia esan, momentua be berezia, 25 urte, jada Bilbon, Bizkaian eta Bizkaira datozen guztiei ondo etorria emoten dautzen Euskararen eta Euskarazko Euskal Kulturaren erreferentziazko gunea. Bestetik, Eusko Ikaskuntza eta zelan ez Manuel Lekona sariak, erreferentziazkoak biak alabiak ere. Eta zelan ez zorionak Xabierri eta zorionak Joserrari bioi, zorionak eta eskerrik asko urte guzti hori neitan bide erakusle izan zaitu egulako. Eskerrik asko euskera lauaizetara zabaltzen egindako ibilbideagaitik. Euskerarentzat ez dagoela esparru arrotzik erakusteagaitik guztioi. Hiztunok egingo doguta arrotz edo gertuko, guari garen arlo bakoitzean erabiltzen dugun hizkuntzaren arabera hizkuntza bat hobestea. Hizkuntza bakoitzari emoten dautzagun tokiaren arabera. Eta zuek hortan, edo beto esan da hortan be, maizu izan zaituegu. Joserra Etxebarria, Euskara Zientzia hizkuntza bihurtzeko bidean aitzindaritarikoa. Ez naz ni merututan hasi merituak kontatzen hasiko, nahikotxo esan baitira. Baina bai gogoratu nahiko neuke nik uste 70. hamarkadaren hasieran 73an edo izan zala hau euren lehen ikastaroa Donibane Lohizunen, bai ez dino Joserrak beraz hankarik ez da sartu, ni umemokoa nintzen. Orduan, jaio eta handik urte pare bat irura. Baina, egia da, han jada Joserra Etxebarria matematikak euskaraz azaltzen irakasten ibili izan zala. Eta ibilbide luzea da berena. Aitorren hizkuntza zaharra, hizkuntza moderno bihurtzeko lanean. Horixe da, gainera, euskarak behar dauena. Eguneroko askotariko komunikazio beharrak asebeteko dituen hizkuntza izatea. Zorionak eta eskerrik asko Joserra. Eta Xabier Amuritza, Labaxeta saria bebadugu. Labaxeta saria 2020koa A ere ondino hartu barik, ez daipa, gafauta edo zer dara bigun. Euskarazko sorkuntzari egindako aitorpena, ekarpen hori aitortuz, ez? Ahozkotasuna bat ez be, Holanda, bertsolaritza berritzeko bidean aitzindari izan zaitugu. Bertzogintza kale girora eta egungo gizartera begira jartzen aurreratu. Baina baita be, kantugintza, letragile, zenbat musikarik abestu da bezan bere letrak oraintze egonaz lehen berari konteldotzat, oraintze arratzaldean egonaz olako kantaritariko bategaz eta pozarren kontatzen izan da, jo, Xabier Amuritzari ze ondo, urte betetzen kopla batzuk egin ez da zan demoio zu bezarka doztua. Eta, ba, bueno, ba, aitortza hori be, badoa, ez? Ikerkuntza, edapena, transmisioa, ahozkotasuna nagusi, baina baita be, idatzizkoan bideoparoa egindakoa eta batez benik esango nonke euskarazko euskal kulturan erreferente nagusi belaunaldiz belaunaldi. Eta aktiboan gaur egun be. Farkatuko doztazu, baina gurean, etxean, etxeko. Nik gurasoen gandik izan eban Xabier Amuritzaren barri, gurasoen gandik jasone ban beranganako begirunea eta kariñoa gerora sendotu baino ez dana egin. Zorionak, Xabier, eta eskerrik asko, zuri be. Biak be, arloko dagokien garaian, zein belaunaldi gazteen erreferente. Biak euskararen korpusa eraberritzen. Biak euskararentzat erabilera sendotzen. Bioi, euskara kultura hizkuntza zentzurik zabalenean bihurtzen egindako ekarpena eskertu.
Ezagutzen osuenok badakizuen niena zela botila erdi beteta, erdi ustuta dagoen begira ibiltzen nazen horreitarikoa. Gehiagonaz botila beti betetzen ikusten dut, ez? Izaera edo. Eta betetzen joan daiten ekimenak bultzatu, babestu eta bideratzen ari direnen alegina aitortzekoa naz. Eta gaur horixe tokatzen da. Euskararen erabilera gure bizitzako esparru guzti-guztietara sendotasunez eta naturaltasunez hedatzeko bidean. Baina bide hori zelan egindan, zelan egiten dan, erakusten dozuen on testigantza, bezainbestekoa dugu zuen aitortzaren beharra be. Esan beharrik ez dago, aro modernoko euskereak eta euskal kulturak asko dauala zuen aleginaren emaitzatik eta zuen ekarpenetatik. Euskeraren bizi taupadak sendoago entzuten dirala zuen ekarpenari esker. Guzti horregaitik, eskerrik asko eta zorionak. Eta zelan ez, eskerrik asko baita be Eusko Ikaskuntzari, gizarte honen erronkei aurre egiten darabizuen alegin sendoagaitik. Eskerrik asko, zorionak eta aurrera. Eskerrik asko Lorea, eta orain Eusko Ikaskuntzaren lehendakaria den Ana Urkizaren hitzartzea izango dugu. Eskerrik asko Ana. Herri agintariak, sarituak eta sarituen senitartekoak, adiskideak guztiok, arratsaldeon. Jose Ramon Etxebarriaren eta Xabier Amurizaren izenak Manuel Lekuona sariaren palmaresean sartuko dira gaurtik aurrera. Sari hau, 1983an sortu zuen Eusko Ikaskuntzak, ibilbide luze eta oparoko euskal pertsonalitateei aitorpena egiteko. Sari honi esker, sorkuntzari eta ikerketari, hizkuntzari, kulturari edo zientziari, eskainitako bizitza eta obra oso baten garrantzia jendaurrean nabarmentzen saiatzen gara urtero. 2014az geroztik, saria erabakitzeko, Euskal Komunitate Globalaren iritzia jasotzen da bozketa ireki bidez, eta ondoren, epaimai instituzional bati helarazten zaio emaitza. Eskerrak eman nahi dizkizuet, beraz, epaimaikide hoiei, osatzen duzuen erakunde hoi, beren parte hartzearekin, zuen parte hartzearekin, ospea ematen diozuelako sari honi. Gaur, saritu biak, biak labiak bizkaitarrak, euskara oroz gain maitatu, bizi eta landu izan duten bi zientzialari saritzen ditugula esatera ausartuko nintzateke, nor bere eremuan. Xabier Amuriza, sari hau jasotzen duen lehen bertsolaria dugu edo zaitugu. Bereziki posten gaitu, Xabierren bidez bertsolaritzari dagokion balioa aitortu ahal izanagatik. Izan ere, erabateko erreferentea den artista baten aurrean gaude. Bertsolaritzan irakasle, teorilari, ikertzaile eta azpimarratuko nuke berritzaile. Berritzailea euskal iruditariari dagokionean, metafora berriak plazaratzean, bertsoen egituran edo egituretan, metrika eta melodia berriekin ausartzean, eta bertsolaritzari oinarri zientifiko amankomuna eta hizkuntza amankomunaren moldeak ekarri dizkiona. Gaur, sari honen bidez, olerkariarena, eleberrigilearena, saiakeragilearena, artikulugilearena eta itzultzailearena ere baden ibilbide luze emankorra aitortu nahi dugu. Musikaren alorrean egin dituen ekarpenak eta diktadura garaian hartu zuen konpromiso sozial eta politikoa ere ahaztu gabe. Jose Ramon Etxebarriak bizitza osoa eman du hizkuntzaren alde buru belarri lanean. Izugarria da ikertzaile eta irakasle gisa, unibertsitateetik eta egon den erakunde orotan euskararen normalizazioari egin dion ekarpena. Ingeniaritzan doktore eta irakasle gisa ere ibilbide luzea egindako saritu honek, 20 liburu, obra kolektiboetako kapitulu ugari,
eta kulturako eta zientziako gaiei buruzko 100 artikulu idatzi ditu, besteak beste. Hezkuntza eta divulgazio liburuen itzulpengintzan eta edizioan ere jardundu eta erretiro hartu duenetik, lehen esan bezalaxe, wikilari lanetan ari da. Ezaugarri batek batzen eta laburbeltzen ditu bi ibilbide hauek eta gaurko omenaldi bikoitz hau. Berbak eta hitzaren indarrak. Ezagutzarako eta komunikaziorako gaitutako, prestatutako, irakatsitako eta landutako berbak. Hitz, termino eta molde jasoak. Plazan zein ikerketa eremuan erabilgarriak izango direnak eta zaizkigunak. Tradiziotik jasoak batzuk, euskal tradiziori gabeak besteak. Ahozkotik paperera, paperekoa birsortzera eta ikertzen dugunetik ateratzen diren emaitza berriak euskaraz ezagutaraztera eta komunikatzera. Komunitate berriak sortzera bideratuak. Ez da makala beraz egin duzuen lana eta ekarpena. 2016an Lekuona saria jasotzean belaunaldien arteko transmisioa zaindu beharraz hitz egin zigun Juan Mari Torrealdai zenak. Ahalegin noble horretan eta etorkizuna irudikatzeko funtsezkoa den laguntza geure eginez, bide lagun izan nahi dugu guk ere Eusko Ikaskuntzatik, euskararen eta euskal kulturaren azterketan, berrikuntzan eta transmisioan eredu eta gidera izan diren eta oraindik ere badiren, pertsonin ibilbideak aintzatesten eta ezagutzera ematen. Etorkizunari bidea zor, katea ez da dineten. Zorionak beraz Xavier eta zorionak baita ere Jose Ramon. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana, eta gera zaitez oholtzan, ze izan ere ba sariak banatzeko ordua heldu zaigu. Eta lehenbizi, ba, 2019ko Manuel Lekuona saria banatuko dugu. Beraz, Xavier, etorri gora eta jaso ezazu ondo irabazitako sario. Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain, 2020ko Manuel Lekuona sariaren irabazlearen txanda da, Jose Ramon, zu ere, igo zaitez, eta jaso ezazu, zure saria. Mila eta mila esker. Lehenengo, ba, Xavier, zure eskertze hitza, nahi baduzu zerbait esatea? Ba, zelan ez ba. Horregaitik, zelan ez ba. Ba, ala, aurrera, Xavier. Bueno, ez dagoa da trillan jarri berri, bai, ez da? Bai, hortze atrillan. Bai, hendik. Bai. Ero, teknikoak, bai, nahi dozun tokitik, ero zuen zauden tokitik esan, dida, esan dite teknikoak. Ba, nik gaur, ero zuen tokitati nago, ero zu. Inork ez dit, bota bertzu bat eskatuko. Inork ez dit bakarlan bat jarriko, inork ez dit ezer kuestionatuko, gaur behintzat, eta
denon hemen zaudeten da beste askoren kariñoa eta maitasuna eta aitorpena esaten da, baina gehiago ere bai, hori sentitzen dut eta sentitzen dugu. Orduan, ba, benetan lasai nago, ze pozik nago, ez dago tentsiorik, ez dago posa hartzea besterik, eta bai, bizitza guztia datorkit, guztia ez, baina bizitza luze bat, datorkit urteetako bizitza bat, eta inoiz pentsatu izan dut, ba, ni zahartzarora iristean zen, noiz iristen da zahartzarora, ba, lehenago, hirurogei urteko agurea esaten gendun. Ba, zahartzarora iristean beste mundura joan banitz, ba, nuen saria bartuko eta besterik, eh? Baina, torri eta joan da joan, iritsi naiz da, zahartzaroan gehiago eragiten dute honelako adierazpenak, honelako lastan erakutsiak. Zergatik, ba, ni bigarren umezaroan aurrera noalako. Eta etortzen dira eta etorri zaizkit, ba, hemen duela 20 urte, duela 40 urte, eta ba, esan dizkidanen kontua berrituz, ba, bai, bai, horrela zen. Lehenengo bertso eskola, Sorbon Etxebarri ere antxe, zientzia bertsolaritzara iritsi zen garaia, eta beste batzuk ere, badaude hemen, han egonikoak eta bolara hartan, eta lehenagokoak ere bai, eta geroagokoak ere bai, eta Udako Euskal Unibertsitatean ere bai, eta bueno, hori guzti hori. Eta orduan, ba, tentsio horiek eta, bueno, tentsio alegin horiek egin ditugu, ibili gara, eta iritsi naiz, 80 urtera, eta posau hartzea, ba, zer da, ba, beste 80 justut esango, txerritak esan zuen moduan, bere aipamenak izango dira lago jurtien aipamena baino gehiago nahi nukenik. Aipamena bakarrik ez. Orduan, ba, ba, esaten da, orgullua, ohorea, ez ni gaur posa sentitzen dut. Posa, babesa, jendearena, maitasun bat inguruan, eta aurrera jarraitzeko gogoa. Oraindik hor, norbaitek esan du oraindik aktibo nagoela, ba, bai, aktibo nago. Ez behar bada lengo abiaduran, baina aktibo nago. Eta gaur ona etortea, ba, urduri zaude, galdetzen zidaten hor da. Ez, enago bat ere urduri, pozik nago. Pozaren urduritasuna izan daiteke, baina ez dago ez dela kompromisorik. Esaten dituzten hitz ederrak entzun, esaten maten duten da adierazten duten kariño hartu, da zergatik egon naiz ba urduri, ba pozik, bai, dardara puntu bat eta zirrara puntu bat, baino gehiago badaukat, baina enago urduri, enago tentzioan, pozik nago, eta pozono egin, jarraitu nahi dut, gehiago egiten, da, ekarpen gehiago egiten, ba, buruak funtzionatzen didan bitartean. Horrein di funtzionatzen dit, eta funtzionatu gudu pixka batean. Zeren, ni, lehenago ere inoiz esana naiz, ileskorra naiz. Bihar, ziur, biziko naizela. Orain arte egun guztietan esan dut hori, eta asmatu dut. Orduan, behin utze egingo dudalako, ez dut utziko besteetan asmatzeari. Beraz, bihar, daetzi, daetzi damu, eta datorren urtean ere, hemen izango nauzue, eskerrak ematen, eta aldugun guztia egiten esan dituzuen motiboen alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Eta orain, Jose Ramon, zurea da txanda. Nik sekula papelari ez diot begiratzen, baina, bueno, arratzalde honazteko, eta agurra nire estilora, hain nahi dut zuet, agurterdi, guztioi maila berean. Kaldera batzuk igualken duen. Naturak, danak berdinak egin gaituelako, eta Nazio Batuen Erakundeak aitortu eta aldarrikatu gintuen giza eskubide dun, justu ni jaio nintzen urtean. Beraz, maite ditut horiek, bai natura eta bai giza eskubideak. Eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari, saria motearren. Oso posi nao, ni pere, Xabierrek esan duen modura.
Baina esan behar dutzuet, ona hainbeste ipamen eta inditu zuet truko bat erabilido dela horretarako. Nik egin ditu den, lan guztiak kolektiboak izan dira. Beraz, aipatu nahi ditut banan-banan hainbeste talde, eta horregatik ekarri do papera, ez azteko, eta seguru baten bat astuko zaidala. Baina aitortu nauzue irakaskuntzan eta ez dakizetan egin ditu den lanak, bakarrik bat bera ere ez dut egin. Orduan, aipatu nahi ditut, anaitasunako lankideak, Santutxuko gau eskolak eta aeka, Santutxuko Karmelo ikastola, Saioka testu liburua prestatzen, ibili zen Iker taldea, talde ederra, 30 bat lagun, bestela ez genituen ingo, Elbiar taldea, Santutxuko bertsolari eskola, UCEI taldea, Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Lerroko irakasle guztiak, irakaslego propioren alde aritu diren lankide eta lagun guztiak, eta bereziki Udako Euskal Unibertsitateko sortzaile, lankide eta irakasleak. Astu barik Euskaltzaindia. Zain zuzen ere, hartu ditugun erabaki guztiak haren babespean hartu ditugu. Beraz, trampa. Guztiekin lan egin dut, eta saria ez da niretzat bakarrik, hoientzat guztientzat da. Hori esan da, aipatu nahi dut espreski Miren Rubio. Ezergatik, ba, bera arduratu da nire biografia idaztera, eta indu lan bat zehatza, ederra, eta gainera gogorazi dizkit ni bestelastuko nituen gauzak. Ezkerrik asko. Hori esan da, bi ohar bakarrik egin nahi ditut. Lehenengoa, ez dakit enteratu zareten, baina Euskal Herrian bizi da komunitate zientifiko euskaldun bat. Datuak emango ditut. Inguma datu basetik esaten dan bezala, azkenengo 50 urteetan, 12.000 egile, itxi gora bera, aritu dira euskeraz lan zientifikoak egiten. 45.000 dokumento eta 17.000 artikulu osatu dituzte. Horixe da gure komunitate zientifikoa. Txikia, baina bada, eta euskeraz bizi da. Bigarrena, 2018an UEUk bultzatu zuen Artizarra zarea. Ba, gaur egunean ia 1000 kide dauzka sare sozial horrek, zientziaz eta jakintza arlo guztietaz unibertsitateko arloetan lanean dabilena. UEUk hori bai. Eta bukatzeko, aurton, pandemia barruan, antolatu du hirugarren kongresua ikergazte hirugarrena. Eta bertara hurbildu dire, ez dakit 200 ikertzaile, gitxi gora bera, eta 150 ikerketa lan aurkeztu dira. Bueno, zer esan nahi du horrek? Gitxi gara, nondik ikusten dan, baina bizirik gagoz eta produksio osoan. Horixe da nire komunitatea. Komunitate hori sendotuen behar da, trinkotuen behar da, eta zabalduen behar da. Badakit, txiki gara. Ba, hori esan da, galdera bat egin zidaten oindala hile bi edo olako kasetari batek, kasetaria beti galdetzen dabe, nahi dabena, ondo itzen dabe. Gero guk erantzuten dugu nahi duguna. Normala danez. Eta galdera zan, zer eskatuko zeniok ezuk Eusko Jaurlaritzari zientziako divulgazio eta ikerkuntza eta bultzatzeko. Eta hemen bingen zaozela, pasatzen dutu nire erantzuna, berari emoniona. Eta zan, betu, nire ustez, badau komunitate bat, ikertzaile gazteena, prestakuntza izugarria daukona, eta oso baldintza txarretan lan egiten duena. Gu irakarlego propioaren alde altxatu ginenien, izen zan, baldintza duin batzuk eukiteko, eta hori izango litzateke, inbertsiorik onena, eta esain handia, hoiei guztie lan baldintza egokiak ipintia, segitu dezaten Euskal Komunitate Zientifikoa indartzen. Hori da nire proposamena. Eta hori izango litzateke, zimentarri bat, zimentarria hitza oso peligrosoa da. Nahazten dudelako hormigoia eta beste, zimentarri onena etorkizun
intelektuala Euskal Herrian finkatzeko euskeraz. Bueno, hori da nire proposamena. Eta amaitzeko, bigarren gauza da. Euskera biziri dau. Makali, badakigu. Beti dau biltzen, baina, bueno, hemen ikusi do nire biloba txikia, eta ni badakit gitxien ez euskera zitzen gola hemen, hemen diko eun urtera. Zenbat, ez dakit. Gitxi izango gara, baina amaitu nahi dut. Esan ez, gure poeta handi batek, oso bizitza gainera poeta importanten bizitza izan duen batek, alegia torturatu izan dakoa, preso izan dakoa, ieslari izan dakoa, Joseba Sarrionaindiak, korrikaren azkenengo edizinoko mezu eskutuan esan zituen hitzak errepikatuz. Arek esan zuen, euskera altxor unibertsala da. Zergatik, unibertsala, denona dalako, eta ez bakarrik euskaldunena, denona dalako, dena privatizatzen ari dan garaian. Bi, agortzen ez talako erabiltzean, alrebes, aberazpeitzen da, bila kuriosua, dana gastatzen da, erosten dugu gauze bat, gastatu iteta eta botan bida, pasen bat eta gehiago erabili, gehiago doka, eta azkena, duaini dalako. Mundu honetan dana pagatu behar da, ez da zer pagaturik, eta euskera debaldekoa da. Beraz, amaitzeko, txikia gara, baina nahi dut amaitu Eusko Ikaskuntzaren lemarekin, bizkaikoa dana hori bebai, txikiak handia benzi leidi, asmoz eta jakitez. Beraz, asmoz eta jakitez, eskerrik asko.